Beno, Iraia, zu ere adin txikiko artista handi bat izango zaitugu. Zenbat urte dituzu? Ni orain 8 urte ditut. 8 urte? Bai. Eta asko gustatzen zaizu kirola. Baina ze kirol gustatzen zaizu, Iraia? Ba, gimnasia eta ez gehiago. Gimnasia ritmikoa. Gimnasia, bai, ikusten da gainera horretarako prestatuta etorri zarela. Laster zuk ere egingo diguzu halako erakustaldi txiki bat. Nagore, zu Izarleku klubeko entrenatzailea zara. Bueno, berak egin zuenean sarrerako froga, gogoratzen duzu? Momentura nola egin zuen froga hura eta... Ba, oso ondo egin zuen. Txikitatik, gorputza adierazpen polita erakutsi du, eta oso azkarra da. Eta azkar ikasten du. Azkar ikasten du, eta gainera oso txikitan landu behar omen da malgutasuna, ez da, kasu honetan? Bai, berak oso ondo kontrolatzen du bere gorputza. Txikitatik landu behar da, fleksibilidadea eta gorputzaren kontrola. Eta berak oso ondo egiten du. Eta ze motatako entrenamentuak egiten dituzu? Entrenamentuak exigenteak izango dira, ez da? Bueno, bai, edozein kiroletan bezala. Erritmikan egin behar da oso ondo beroketa. Zaketak, indarra ere, eta, bueno, gero ikastitugu saltoak, ekilibrioak, birak, akrobaziak, eta aurten hasi gera soka eta pilota lantzen. Iraia, esan digute etxean ere aritzen zarela pinopuenteak eta egiten, bai? Bai. Eta sokarekin eta ere gustora ibiltzen zara? Bai. Zer da, zailagoa da agian sokarekin edo? Batzutan gauzak dira zaila, baina beste batzutan erresagoak dira. Eta zer da zuri gehien gustatzen zaizun ariketa edo? Denak. Dena gustatzen zaizu. Bai. Nagore, Iraiak pasio handi erakusten du egiten duen horretan, ez da? Hori garrantzitsua da. Bai, ikusten zaio edozein mugimendutan bera dena gogo handiarekin egiten du. Eta esan dugu, Iraia bezalako haur txikiak txapelketetarako prestatzen dituzu etorkizun baterako. Bai, hasten dira txapelketetan 5. mailan. Orduan, 3. mailatik hasten gera prestatzen 2 urte horietan txapelketak egiteko preste egoteko. Bai, Iraia, orain esango diguzu egia zer da gimnasia erritmikoan zuri gehien gustatzen zaizuna? Gustatzen zait dantzatzea eta txiru bueltak egitea. Eta arropa, makillaia, orraztea... Bai, hori esan digute guri behintzat. Bai, ez da hori da denaren parte, ez da? Bai. Espektakuluaren parte. Eta telebistan eta begira askotan egoten zara, gustatzen zaizu horrelako gimnasia saioak ikustea? Bai, asko. Iraia, Iraia Nagore, hemen ere lan asko dago, ez da? Atzean. Bai. Prestatu behar dira txikitatik, dena puntak ondo luzatzen, belaunak, besoak, burua, espresioa, koordinatzea gorputza eta tresnak. Heldutasuna handia eskatzen diegu oso txikitatik. Bai, ez da? Ikusita erresa ematen du, gero, baina hasten zara egiten eta... Bai, hori da, alaxe. Eta gainera, zeuk esan duzuna, oso txikitatik, ez? 8 urte besterik ez ditu, eta 2 urte barru lehiaketetan hasiko da. Oso goiz da hori. Bueno, edozein kiroletan bezala. Iraia, zuri gustatzen zaizu zure klubeko adibidez neska handiak ikustea edo gimnasta handiak ikustea? Bai. Beraiek bezala egitea edo handitan pentsatzen duzu nik handitan horrela egin nahi dut. Bai? Bueno, Iraia, ea ezagutzen duzun orain ikusiko dugun pertsona hau, bera ezaguna da zuri gustatzen zaizun horretan, eta ea zer esaten digun, zer esan nahi dizun pertsona honek. Kaixo Iraia, espero dut gabun zoriontzuak pasa izana eta entrenatzeko gogo handiarekin egotea. Segi lanean zuk dakizu bezala eta zure helburuak lortuko dituzu. Musu handi bat txapelduna. Hortxe zen, Iraia, Kristina Serrano hori da zure klubeko handietako bat, ezta? Bai. Eta ona da?
Oso ona. Oso ona. Denbora asko egoten zara berari begira? Bai. Bai. Eta zuri gustatuko litzaizuke bera bezalakoa izatea? Bai. Bueno, da, erakutsiko aldi guzu zerbait. Guk ikusiko nuke gustora zer egiteko gai zaren. Bai, egingo diguzu zerbait? Bai. Venga, ba. Nahi duzunean, Iraia? Tira. Oh, Hori dotore etortzea, Okasiorako prest. Iraia ikusiko dugu orain. Kalera, terata plaza naiz lagunen esperoa. Bostekoa eman ta indartxu sentitzen naiz luna agertu zaidan momentuan. Bakarrik ikusi dut mutil bat berri omen herrian. Enuke nahi nik Tira, tira. Iraia. Joe, Bueno, eta egia da oso jantzi polita da, oso jantzi polita. Normala gustatzea.